for your homies. Know what I mean, bitch, on it, on it, on it, on it, on it. Gaiteko noren ataria. Eskatu indikak, eta ondo zazpidatutako izan, baina balekoa, hogei marika amalau, zaikapenean. I ain't gonna stop when I walk in. Joe's gonna drop. They go. I don't know who you are if I'm keeping it real. Hold it, grab the Don P, yeah, pour it down to your feet for your homies. Know what I mean, bitch? On it, on it, on it, on it, hold it down on your knees, my rolling. So damn heavy, can't own it, own it, own it. All up in the club with the girls in Vuitton. Gabon eskuzko pilotariak oporretan daude, baina ez da Euskal Telebistan pilota eman alderik falta izan asteburuan. Erramintari tartea zabaldu diogu, lehengo larun batean, Binakako pala txapelketako berri izan zenuten Bilbotik, eta jarraian Donostiako Carmelo Balda pilotalekoan zestako emanaldia ere izan genuen. Han ere final aurrekoa jokatu ziren, hemen erremonteko txapelketan datorren astelenean izango dira final aurrekoa, baina gaur geldituko dira erabakita. 3 bikotek txartela lortuta daukate, eta laugarrenak gaur erabakiko da, Ezkurra bigarrena eta Zaldula lehena izango dute diren, edo Ansa bigarrenak eta Juaneneak lortuko duten aurrera egitea. Manuel Agirrezabala, Matxin bigarrena, Gabon. Ai, Gabon. Urrizak eta Zubirik 16 puntu dituzte, iaia lehen da bizi bukatuko dutela ziurta genezake, eta beste bost besterik ez, irabazi eta beste emaitza batzun zai gelditu beharko lukete sailkatzeko, beraz, seguru asko onena gaur partidu txukuna egiten saietza izango da. Bai, Urrizak eta Bainarteko partidu guztik irabazi ditxile, eta nahi iruditzen gaur karambola handia beharko dula lehenengo puestoi galtzeko. Eta, bueno, Ezkurra bigarrena eta beste enpresatik etorri eta geixo espero ginen, nahi iruditzen joko geixo eman behar zuela, baina ez da gala izen. Jokoi gabe harrapatuik txapelketa honek eta behar udarako mejoratzen. Gaur izango du lehen da biziko aukera udarara iritsi baino lehen, Elena Azpeitia bigarren partidan izango da zerbait jokoan, lehen da biziko partiduan gertatzen dela, Gabon. Gabon bioi, bai, nik uste dut, baietz, gertatzen dela aurreneko partiduan, bigarrenak badu interesa, nola, ez du izango egia da, segurola eta azpiroz sailkatuta daudela, final erdietarako, baina inork ez du final erdietan Urriza ikusi nahi, beraz horretarako laugarren postua ekidin behar da, eta horretarako irabaztako meni zaie, eta berriz, ansaketa ez dute ziurtatuta, ikusiko dugu gertatzen den lehen partidan, baina 17 egin berrituzte, eta badakizu, batzutan lan horiek askotan oso zailak izaten dira, beraz ze ikusia ere izango da bigarren partida horretan. Eta gaurko erreportajean ez dugu protagonista bakarra izango, 2 izango dira, bata erremontista, bestea erremontista ohia. Biak herri berekoak, urte beteren aldea dute, haurtzaroa elkarrekin bizi izandakoak dira. Aizarna Zabaldarrak, Beñat Segurola, eta bere botileroa, berea eta Xabier Azpirozena. Botileroak, Etxabek, Joseba Etxeberria, Etxabe bigarrenak zer esan handia eman du orain arte erremontarin. Lehen txikitan etxeen bazkaltzeko eta faltzeko garek egotekinean. Bera bat hemen frontean beti izan geha pelotan afizionauak. Beñategire gortzen ez nire etorri eta orduan alantak, eta nire bai amak, ninga, mafaltzeko ordua ala, eta guk hemen segitzen geno. Hala zebitzea ginen tenizko pelotakin, mazizakin, eskuz, eta gero eskuz bukautakoa remonten hasi ginen. Hemen txepasatzen guk egun osua. Zarra bakizu orduan izatezan, guk handila batxuk eta alde zuek hemen dik, eta guk ez ginen alde dik, guk hemen segiten. Hau herri hau izan da beti pelotazalia, deporti asko egiten herri bat izan da, eta txikitatik guztoko bai, danetik egin du. Nola herrikoan geha, hemen ezagututa hasitakoa geha, eskolan beti elkarrekin, pelotan dara elkarrekin beti guztua, jarrez eta familia giro bezala. Hemen danok ezagunak geha, familiko bezbaia eta eskola elkarrekin gute ginean, Beñat, ez ezagun egin da isila eta lotzati xamarra eta gurekin ez zer da nire maun erantzun azkarrek guap isileat. Onda izan ez tarteka zara izan geha norrola bezala,
Txikita umiak bakizu, azkenen ezin gara beti ondo eman, baina normalen beti izan gara lagun honak. Txikitan zen iarra, jataile txarra, eta guretzat postgrantako jataile honak. Txikitan egile zen hemen frontean etortzen ginen bokailuak egin, askotan lagatzen nuen aparte bokailua jangabe, goziekin nuen bat egitzen, azketan bestia jate zidaten bokailua. Gu bere bokailuak eta dana jate egin ditun. Ni aspiroz beti ondo jarri eta lasai. Onak egin dana bipa eta gota. Titau, ez hiri hoidek, ondo gozatzen. Ni garbinagan, ni botilero inbermanun, bainaten aimer nula, ni bestela kontra nintzela hongo. Joseba jarri zuen, azkenen nerekin kiston konfientzak alako, eta asko laguntzea nahi, frontean lasai hauten, eta oso posa. Lasai. Konfientza aldo? Arnaz hartu. Peatra guaz. Xabier Aspirozen un ezautzen, oso mutil jatorra, kaso iteie, ez die kontestatzen, ni kontestatzen bai ez die gaizki hartuko, ni baki zerdan, berreun funtzazeiotan, tope zauenen, batematek aginduta kontestatzia, aldetena lagundu esaten ez, eta oso ondo onartzeu oso jator, behi eskertu bakarrik bainatit, eta Xabier. Potruak, porque ikusten nila, nekauta, hankak ez dezkat, potru bakarrik, hostia. Vamos, Nika. Beti izan naiz pelota gustatzen zaitena, baina 18-19 urte nitunen ja eskutatik handa gaizki pasatzen nun, eta erabaki nun remontea pasatzea. Zuloika eta Zubizar eta zian, remonten hasi zian gaurrena, gero Joseba hasi zen. Ni lau biez dezkat, eskuz hasi nintzen da nahiko ondo jogatzen nun, bainat beak ebai, lau biatzekin ezin nun peloti jorein eskua jata lertuta gatzen izaten. Uste bete 2 urte intzitun zestan, eta gero remontea pasazan. Lagun bat Ameriketan juntzan, zesta puntan da, esan zian, hasi zesta puntan da, Zumaian zeon eskola eta behin entrenari esan zian. Bueno, mejoratzen zeitzen behu Ameriketan hungarko jugu eta nire niko Ameriketa eta orduan alperria ego batxok eta nire niko Ameriketan. Hasi nintzen, Azpeitin, peliokin, entrenatzen, urte bete 2 urte nituen Azpeitin, eta guztau behitzieten, eta joan digan Galarretan juntzen. Galarretan Sarazuak beste paret entrenamendu, hola egin zen, da debuta egin. Lana itziarren egitet, 3 turnotan egitet, ni egitet automozion. Askotan igual goizeko turnotan, goizeko bostetan jaikitzen naizenen, gero igual hartzen den partido egitet. Eta ere ez urten oso kondizio, honetan partido jokatzea, baina bueno, azkenen bakizu zer den lana da, eta... Meritua remontista dake. Gaur egunen profesionalizatia oso zaila da. Ez da goindala 20 urteo, 10 urteo, diru eharra kobratzen zenuen da, beste lan txiki batekin. Gero, 9-10 partidu jokatzen zenitu. Ez da diru bakarrik, zauden kantxautuak, altza txurik jantzten duzu, entrenore gutxillo, oain oso partidu gutxi jokatzen due, zuk gaur galdu zuzu, goita marda, hori etxea juntzaite eta oain remontista izatea zaila da. Nik uste, pelota jai, kristo meritu eman bertzaiera, zorion du, eskertu inbertzaile. Lehenko zapatuan iraz egin nuen, semifinala, partidu oso honen egin nuen, nik uste kiston pare jaiten egia da, eta hoen semifinaletan, ikusiko, gu oso ondo gaude, gure maila ematen badeu, nik uste lana emango eskile hau zein. Bai, eta inorken asko etzu guztu eta kontu zibili, aizarra zarkuekin, gu danea guaz, gu finale aiatzeko guaz. Gu finalen galdu irabazi, finala da gure helburua. Ni betikoa, txapeketan sartzen eta bakoitzean ni txapelakin amestet. 2 pausotak eu, baki oso zaila dola, pareja oso ondila daude, Urrizat hauek, zon pareja ito netzako favoritua dira, eta gero barren etxe baita ere, dago, baina bueno, nik ez dio bestia bituko, nire maila ematen zaioko naiz, eta gure maila ematen badeu, hori biliko Bestela! Jaman behian erreka bat dakeu, erreka bat eta bainatzea jutekin. Pelero zuzioak, argi bili, I prepau etorri aiz, nitxak urzara nitxo. Bai. Zer nahi depa? Eharra zioak, baina. I finale aiatzen baina, bainauta hongo etxo. Ba, oitu diga, oitu diga. Eratu indau. Finale aiatzen baina, bainauta, Aspiroz naparra ekarriko ju, eta 3 bainauta hongo etxo. Oidek, oso ondo. 3 arte ningo juzoza. Vale. Azken jardunaldiko liderrak Urriza eta Zubiri 4 partida jokatu, 4 irabazi, 16 punturekin, sailkapen buru-buruan dira. Azken partida hau ere irabazteko asmoa azaldu dute, besteak beste, horrela datorren asteleneko final aurrekoetarako sensazioz ondo iritsiko liratekelako.
Javi Urriza eta Zubiri. Orain arte gurtu egin dituzte lau aurkarietatik 3, beste bikoteak tanto gehiago egin zizkion. Ea azkenekoan zer gertatzen den, lasai daude, joan den asteburuan, haugarren partida irabazita. Aritz estaba dando un grandísimo nivel y yo quizás no me estaba encontrando muy cómodo. Siempre quieres más y creo que podemos sumar más incluso como pareja. Hay que ser inconformista, sabemos que los rivales quizás tampoco han estado a su nivel y que a nosotros nos ha salido todo perfecto, ¿no? Entonces hay que también sufrir. No debemos estar al menos pendientes de las puntuaciones o qué tenemos que hacer para quedar primeros. Tenemos que tratar de ganar todos los partidos, también el último, porque es importante llegar con buenas sensaciones a semifinales. Efectivo al 100%, Javi, qué grande. Y quién sabe, ¿no? Si el último partido de liguilla puede ser nuestro cruce de semifinales. Entonces, ser todavía más agresivos, creer en nosotros y, como te digo, sacar nuestra mejor versión en semis y colarnos en la final. Gerriko eta Elasteko urdinarekin Ezkurra bigarrena eta Zaldua lehena. Aurreneko partida irabazi egin zuten, bigarren jardunaldian 20 eta 30 eta 23 Aldabe eta Larrañagaren aurka, baina ondoren jokatutako 3 ez dute euren benetako maila ematerik izan. Galdu egin dituzte 3 eta horregatik sailkapenean 5 punturekin daude. Zer gertatu beharko luke sailkatzeko? Gaurko partida irabaztea eta ondorengoan Hansa bigarrenak eta Juaneneak 17 tanto baino gutxiago egitea. Zaila dirudi batak, zaila dirudi besteak, baina pelota biribila da eta ikusiko dugu zer egiten duten. Oraingoz, euren esku dagoena gaurkoa irabaztea da. Gaurtzen gakoa, ez? Gaur behintzat galduta ere aleg eta puntu gehi lortzea, eta puntu lortzea ez bakarrik, gainera utzi. Nik uste dut partidu bikaina ez duela hain, baina hain txarra ere, ez? Txarra. Argi nituen, ez? Lehenengo barren txasakera ongo izartu, hori lortu dut, eta gero arrieskatzea, ez? Esan bezala haiek beste 3-4 suerte zen dute, ezin dugu zer izan nahi. Gaur puntuak ez, baina kolpea bai. Sailkapena ikusita gauza zaila zon, ez? Baina ikusita lehenengo partiduan zer gertatu den, -1 egin dutela, bueno, esperantza agur bat sartu zeu hor. Eta gure partidua zaplastekoa, ez? Arantza ateratzen saiatu beharko dute Ligaxkako azkeneko partidan. Eurek irabazten baldin badute, ikuskizun egongo da bigarren partidan zer egingo duten Hansak eta Juaneneak. Ez zaie azkenekoa neurketarik samurrena egokitu, baina saiatuko dira orain arte erakutsi ez dutenak gaur hemen ematen. Sake Agorri, Aritz Zubiri, partidako lehendabiziko pilotakada joko duena. Atera du Goizuetarrak. Ezkurra. Ondo pasadu Javi Urriza. Aztertutakoa pilota Zubirik. Etxi orain. Urrizak ezin, lehendabiziko tantoa, Ezkurra eta Zaldua gurutzetako ordezkarientzat. Bai, eta oso ondo jokaua, Ezkurrak tanto hontan ondo ikusidik bastartu inguzitzaiola Zalduei pelota hau, eta beak bote inaz izeokor. Hau, pelota hontan. Eta Urrizak ezin. Zabaletik aterako du Ibon Zalduak. Artzean gelditu zaio pelota eta eskura eman dio Urrizari, ez du aprobetxatu. Ezkurra. Zalduak nasko ezker normalekin. Bote egin dio Ezkurrari eta gaiztortu egin zaio gero atzelariari bana. Hain du zegondo Zalduak, buska, esan zeok,
Atzen bastartu ingo zitzako lagon. Atzelari bat txokotik sakatzen eta bestea Zabaletik. Neurketa hasiera honetan. Zubiri. Sale! Ezkurra erantzun bikaina. Bai. Erreboten jarritako pilota hori ezin izango du gero. Ari Zubirik eraman. Eta lehenguan behar bada horixe egin zuen ondoen. Sake errestuetan sartu. Bai, gaina Barrenetxea sakatzen oso ondo hasi duan, eta sake zaileta eta golpe mato beste hartzeko zeakin zorin ibili duan, baina oso ondo restatu zin. Golpea gero hartu zuen, irudietan dugun moduan, baina atzetik eman ziotena. Ederra dau ere, goiti bera etoriko zaio, nahiko egin du Zubirik, baina potea kanpoan, 3-1, ez diote, hasera makala eman, Ezkurrak eta Zalduak, Oskarren partida honi. Eta aukera izan dezaten, Manuel ezinbestekoa sakearekin hemen Zabaletik asmatu. Bai. Urriza behintzate aberkentze dituen. Eta gero, urruko pelota junberdik bizi Ezkurra bigarrenak. Botea utzi Zalduai. Eta aide bila. Oain junberdik aidea. Ondo sartu da Josetxo. Bai. Bote handi egingo dio Zubiriri, ondo Goizuetarra, oso aurrera joan da Josetxo. Ipareta harrapatuko ote du, ez. Bote txikia egin dio, alaxe eragin diolako aurrelari urdinak, eta ondo Josetxo, ondo. Hor junberdik bila pelotiana, eta aurreko pelotan ikusi dik, Urriza aurren daugala, eta Botelaiztarren mina indik, indi mina. Dirua oso nabarmen atera da Gorri. Hirutantoren aldea dute urdinek, hala ere oraindik 180 Urriza eta Zubiriren alde. Zalduaren sakea. Zaldua berak joko du. Atento, Ezkurra pasatzerik izan, Ezkurraren zadez txarra. Busca! Estoy! Atento! Zubiri oso atzetik. Nakena! Maztertu egin zaio, baina ondo moldatu da Aguanta! Zalduen lehena. Zubiri. Eskatu dio atzelariak, baina sartu egin da badazpada ere. Gutxigatik alde egin dio Gora. Bai, aurrenetik gaina hindu intzeko aire, eta gero pelotia bajaudanen ikusidik behak jotzeko modu izan dula. Baina tanto hontan ikusi dio Zubiri pelotia arrimatzen, eta txapelketa hontan asko gaidek arrimatzen hemen atzetik. Golpe handik eman baina beti direzi jonakin, beheko posturatik txapelketa hontan pelota asko gaidek arrimatzen. Mucho. Estoy. Nada. Solo. Sigue. Estoy. Atento. Busca. Kutu. Ay. Aire. Atento. Estoy. Aire. Gora egin dio. Venga. Amaikarren pilotakadak Zalduari. Horietan. Bizi dira. Ipareta pare bat egin ditu Ezkurra bigarrenak, baina biak harrapatu dizkio Urrizak eta tanto azkenean Larregaingo bikotearen aldekoa izan da. Bai, oango pelotan Urrizei pasau nahi zoan alturiekin, goiko posturiekin Zalduak eta aldein nintzio goiko koltsoera. 3-4 berdinketaren bila Aritz Zubiri. Ezkurra, Urriza, aurrelarien arteko jokoa, Ezker Horma ikutu Doneste beharrak, ondo bildu Iruingoak. Hormara lideratutako pilotari, beti gora atera Zubirik, baina aukerakoa Jose Txorentzat. Eraman Ezkurrak, ederra Josetxo. Oso atzean geldituta zegoen Urriza,
zabalduta Zubiri eta zuloa nun pilota han jarri du Josetxo ezkurra bigarrenak. Bai, bere lekutik eta indik Urrizak defensan, eta nahi guztua ezautan bipaeti indik, hor goiko posturatik arki gurutzauta, eta Urrizak eta intzen pelota hau. Baina bere lekutik ja atea dunen oso goxo utzita, tanto politia indik. Zentrauta ikuste jat gaur aurrenetik gan Josetxo ezkurra. Bost tanto dituzte urdinak eta bostak berak egindakoak. Sake ederra, zalduarena, hortxe du Josetxo beste bat. Orain ere bipareta dotore hau ere. Hor. Sakean oinarritatako aukera izan du Horiek eta, Ibon. Oso ondo aurreratzen ari da Nafarra horrelako piloten bila. Bai, asmatzen nahi dek Urriztegi oso ondo saki ekentzen, eta hor. Bai. Buska! Aire, bestela! Ai. Go! Estori, Barruan sartutakoa. Akortu egin berez arrondu Urrizak. Zaiolako pilota uste zuen tokira etorri. Azkar hor nahi ikututa zalduak. Bildu Urrizak. Aretara, Bai. Orain zalduak makurtu behar izan du. Bai. Paletan irristatu indek pelota hoi. Emate zin ondo ateako zitzaiola, baina irristatu eta makurtu inber. Bea joko espazun. Ai. Etxeko lanak eginda Urrizak. Eta Zubirik arrisku bakarra dute gaur bigarren postuan gelditzeko. Alegia, beraiek 17 tanto ez egitea eta bigarren partida segurolak eta azpirotzek irabaztea. Bigarrena gertaliteke, baina oso zail da. Urriza eta Zubiri 16 tanto edo gutxiago eginda gelditzea. Urriza! Ai. Ederki jarritakoa. Ondo! Azer bote eraman duen zalduak. Atento, Aguanta hor! Aire! Aukera orain, Zubirik ez baitu asmatu. Urrizak bai. Atzetik aurrera etorri, hau ere bai. Eta zail, jarraian sartu ditu zalduak. Intentzio zabaldutakoa Urrizak hortxetzen zaldua, baina hirugarrena ezin izan eraman. 5 eta 6 txaloak. Zaldua berarentzat ere. Ba, izugarrizko erreboti eman dik, hor eskarpaetan etzeguian lekuikan, da pelota haure, bai. Eta aurrengo pelota gade oso ondo jarridek, baina hor bizi eman zeok, azkar etorri pelota hori eta denbora egitzok eman. Sestu armatzeko. Zubiri. Bigarren partida jokatuko duten pilotariak zai daude hemen eta txalo jodiete, errebote zail hori eraman duenean bere taldekideari. Ezkurraren bipareta gaizki jotakoa. Goxo egin nahi zuen jokaldia, baina tertzarekin jodu. Eta lehenko olako irulo bat intzitzian, seston ondo sartu gabe. Pilotari trebea da, teknika honekoa. Baina tarteka horrelakoak gertatzen dira. Bigarren berdinketa, seina dira. Larregaingo eta gurutzetako pilotariak. Atzera pauso bat egin behar izan du Ezkurrak sartzeko. Iritsiko da zaldua, ondo gainera. Zubiri. Ondo arrotetako pilota. Zazpi eta 6, gorriak lehen da biziko aldiz, markagailuan aurrea hartuta. Bai, eta Zubirin pelota da ona, ondo gurutzauta. Zalduak esan zeok usteko nahi baldin badu, baina zalduak etzeko idan zeinik. Pelota hori errebotea etorriko guen hiltzea. Altura ondiekin hor 7 kuadron boteite baldin badu. Zubiriren sakea. Buska! Buska! Hor! Ai. Zaldua, barrura egin dio pilotak. Gainean da, aukera Ezkurrarentzat. Pasa egin nahi izan du, baina ez du lortu. Orain! Bejada txaparen gainean utzi nahi zuen, baina txapapean gelditu zaio.
politia ine izen dui, baina etzin mezi tantontan. Aidea jun bertzin erresto bat utzidiko raide lau pauso egin harrapatzezuna, eta hor geldi huitek. Ez tek aidea juteko goiotan da, ansa zeak gehiokin jutek, konbizio gehiokin. Zortzi eta 6, Zubiri. Goiko horma libratu du Ezkurraren errestoak, eta gero Zubiri gutxe egin du, 7 eta 8. Ese puntito de calma al final. Sí. Pero bien, Apa, Rich. Apa. Venga, sí, igual, ánimo. Txapelketa hasi zenean, ez zegoen bere irudikoz, sasoirik onenean Aritz Zubiri, baina lehendabiziko partidatik oso maila ona ematen ari da, eta une honetan denak begiz jota daukaten bikotea da Urrizak eta berak osatutakoa. Bai. Sale, horri hor geldiu gerra zoan pelotoa nola bait. Ezkurra. Hortxe ikusiko dugu. Saiatu beharrekoa zuen, bera bat gaiztutu baitzaio bote handi hartuta Zalduari. 10. tantoaren bila Aritz Zubiri. Sakez ez dute tantorik lortu orain arte atzelariek. Hau ederra zen, baina metro erdiko okerra izan du, eta bigarren aukera atzelari gorriaren zat. Zubiri. Ezkurra, Urrizak atzeratu. Ondo Zaldua. Ies egindakoa, baina bai kanporako. Pelota biek barrura egiteko joera hartzen dute, baina oraingoan. Bai, importantia. Me he quitado tarde. Bai. Gure atzeko kamara babesteko jarrita daukan kristala zartatu egin du. Hoi hemen atzen, eta aurra dijuela velozia handi jau emangoik, Gertatzen dira horrelakoak. Bai. Atzekoari gainera beti botearen ondoren emango dio, baina aurrekoari zuzenean jatzeko arriskuare badu, eta pensatze abiadura gertaliteken hori. Oso atzen jarritakoa, hau suerte zazakote da. Harrapatu Josetxo, getzen erroza. Atento hain! Hortxe du, Ezkurra bigarrenak. Ondo bihurritu du. Ondo. Bederatzi garrena. Defentsak albidetu du gero. Pelotaka da hori jotzea. Eta meritua orain. Doneste beharrak izan du. Defentsan eta erasoan. Bai, eta lehenengo erasoane bai, Aide bilazeo ondo jundan. Eta errebotea manitzeo Zubirik, baino gio bipa eta zaila eamanez, tanto indik. Vale, Javi, vale, venga. Zaldua. Busca. Ai! Pena zuen. Oso ongi, Luzegilea gutxigatik izan delako. Gaur 8ko partidan Urriza eta Zubiri, Ansa eta Jonenea bederatzian izan ziren berdin. Baina gero era bat hautsi zen partida. Baina itxaropentsu gaude, Ezkurra eta Zalduaren gaurko hasiera honekin. Orain arte erakutsi ez duten sendotasuna erakusten ari baitira. Ondo, bigarren sakea Zalduak, oinetara, gurutzatua. Eman! Urriza, Ezkurra. Beti gora eraman behar izan du Josetxok. Zubiri, ez dio deus pilotari egin eta aukera urtzaren erra pilotaka hori ezker orman irristaraziz. Bai, eman dio negurrakin, Haure postura honakin jotako izendek, baina hor beste bat izendek hor eskarpaetan Urriza egita joan pelotia katua bezalako manokai egin etadik, eskarpaetatik. Uere postura oso boletia.
Oraindik goiz izan liteke, Manuel, lehendabiziko Erena baino ez delako jokatu eta badakigu, lehengo astean Ansari eta Juanenari zer gertatu zitzeien antzeko egoeran, baina gaur ikusten ari garen ezkurra eta zaldua ez dira aurreko astetakoak. Ez. Da lehen da biziko tantotik ikusi du Josetxo bati bat, motibauta golpiakin, erraz moitzen mitza pelotia, Engainatu egin egin du posturarekin, baina ez du lortu Urriza bertan gelditu baita, eta ondoren Bipareta egin nahian pelota bera joan zaio. Amarna. Saltoka. Bai, posturarekin engainatu nahi zendik, Bipareta ingun bezala hemen ez, hau bota indik Bipareta. Baina hanka gaizki jarrita. Sagardoaren txapelketako zazpigarren jardunaldia bizi izaten ari gara. Azken aurreko partida, datorren asteko final aurrekoei ekin aurretik. Orain ere Bipareta Josetxo, baina ez da ondo markatutakoa izan. Garbi ikusi di jugadia, ez karpetatik pixka dateko zitzaiola. Eta postura hona zebi gor Bipareta botatzeko baino. Zubirik atera, atzera orain ezkurra bigarrenak. Eutsi Garitzek. Aterako dela agindu, baina asko atera ezker hormatik. Urrizaren zataukera Bipareta gaiztoa, ondo zaldua. Pelota saskian irristar hasiz. Egingo dio, eta tanto. Hau sartzatu da, ezkurra bigarrena, abiadura eragin dio pilotari, eta nahikoa izan da, tanto bihurtzeko amaikana. Oide, gauzart eta konfientzakin, ikuste golpien nola tira di joan, bine itea. Amar tanto egin ditu, hiru pilota galdu, zenbaki honak ditu, Donestebeko aurrelariak. Boskarren berdinketa dugu markagailua erakusten ari zaiguna. Opa! Aire tu! Sartu da Urriza, baina honi ere lehen ezkurrari gertatu zaio. Berdina. Madre mía, pensau 3. Garbi ikusitik, baina. Perdón! Joan den asteleenean, Urrizak erasoan partidari gonena orduan egin zuen. Barkatu! Gaur, orain arte 3 tanto baino ez ditu egin. 12 eta 11 urdinak aurretik, zalduaren sakea. Gero! Venga! Reboteatu egin beharko du Donostiarra kutxigatik, baina ez da iritsi eta beste Kristal Bazodu pilota gaurreko kamararena. Zer itxura utzi dion. Eta aurreko azten puskau ziren. Kristal oire. Mos geditu zaiok, zaileuan, era guztitare reboteik. Horentxe ikusiko dugu. Ze txikizio egin dion, ez tirudik. Zartatu duenik jo bai, baina... Osorik, utzi du. Amabina. Zubiri. Ez dugu orain arte eroso ikusten goizuetarra ere. Ez, sakiak entzen kostatzen naizekok. Eta pelota honek ematen ziren etxeguala ezarre, baina... Se estaba alejando la bola cada vez más hacia el ancho. Venga. Ánimo, Venga, barkatu. Venga. Baina pelota kotedon hau, goiti jotako postura hau aiuan gelditzen, eta sexton kati hau intzen jo. Amairu eta amabi, entzun diogu. Ez dela pelotetara ondo iristen ari. Eta hori... Entzematen ari dela orain arteko tantoetan. Ondo, da. Bukatu du azkenean Urrizak ez behar bada pelota nahi zuen tokien jarrita, baina lortu du berriz ere markagailuan bat egitea. Bai. Ondo indik hemen kotetok, bi pauso atzeain eta Boteleiztaren sartzeko modua izendik. Ez dik asmau sexton sartzen baino. Zubiriren sakea.
Ezkurrak ondo erantzun dio. Buska! Zaldua. Bizkot! Gainetik pasana izan du Urriza, lortu du. Zubiri. Ies egindakoa Zabalera, baina tukitxarrera. Bai. Suerte egindakoa Zalduak, lehengoan oso suerte txarra izan zuten. Ondo ez jokatzeaz gain. Bai. Eta gaurkoan horretan binipein. Zerbaiten laguntza izaten duten. Bai, aldein nintzeok eta esaten bezala, pelotia inor ez da tokia bota bermendik eta alaxe pasaudek. Intentzioak ez du balio. Helburua lortuta gustura gelditzen baldin badira. 14 eta 13. Pelota atzean utzita. Atera du, baina ez du aprobetxatu Urrizak. Josetxok zuloan sartu nahi zuen pelota. Barrura sartu Urriza, begira nola gaizkotu zaion. Eta orain zer egingo du Jabik. Nahi duena. Ez da ondo jarri. Josetxe pena zuen. Ez sartu izanagatik. Ez da itxi. Hostia! 20 zentimetro. Venga, bat inber dugu, Tanto guriak, Pilota aldatu egingo dute. Eta oraingo tanto hau egiten duena, lehendabiziko etenaldira aurretik joango da. Bakusioa da, bino pilota politia biltzeko. Aritz Zubirik ateratako sakea, ez da txarra izan. Eraman Zalduak. Zubiri. Bildu, Egin du, aurlariak esandakoa, bildu eta indartsu gainera. Erra. Ibon Zalduaren tantoa, 15 eta 14 aur askoz sensazio hobeak izaten ari dira guretzatako ordezkariak aurreko 3 partidetan baino. Bai, Ezkurra bigarren aldetik eta Zaldua ere ikustek zentrauta, bai sakiek entzeko garaian. Eta bain bezala oso ondo aidek aukeratzen Urrizai pelotia bajau, o aldunen behintzate hor harrapatzonen alturekin pasatzea. Oso ondo aidek. Entzutekoak izango dira, Sebe Artzelusen hitzak. Sailkatuta daude, lehendabiziko postua berresteko 3 tanto falta zaizkie gaurko partidan, baina hala ere, orain arte baino hobeto jokatuta amaitu nahiko dute gaurko partida. Entzun dezagun zer dion Oroz Beteluko botileroak. A ver. Javi, bebe. Somos Aritz. Más pareja, sumamos más como pareja, pero hoy todavía no estamos demostrando que somos los líderes del campeonato. No hay suficiente tensión, por mucho que nos hayamos activado, por mucho que lo hayamos hablado antes, no hay suficiente tensión y no estamos sabiéndoles jugar. Una cosa, le haces mucho más daño a Aritz, a Josecho, por delante a rimar, que no intentando pasarle. Porque si no la cruzas perfecto, nos hace tanto él. Javi, si no te molesta el hombro mucho, tienes que jugar con mucha más determinación a 2 paredes. Tenemos mucho hueco, pero no estás jugando a 2 paredes. Tenemos que aprovechar eso y no les tenemos que dejar jugar tanto. Les estamos dejando jugar muy cómodos. Ellos están muy sueltos, muy relajados, están jugando el mejor partido del campeonato y se nos quieren subir a la parra. Vamos a echarle lo que tenemos, casta, y vamos a jugar, como os digo, tú más a botarle por delante a Josecho y tú más a 2 paredes. Esa es la clave para que nos vayamos y bajen la moral, porque ahora están a tope de moral, ven que nos pueden ganar. Hoy que no se juegan ellos nada. Entonces vamos a intentar cambiar solamente estos detalles. La pelota. Ánimo, Venga. Confianza, quinta. Koteto Ezkurrak ez du etortzerik izan eta biak sobasean entzun ditugu. Hemos venido a ganar, ¿vale? Venga, aupa.
da oso konforme botileroa, orain arte bere bi pilotariek egin dutenarekin, Elena, eta ea, ze irtenbidea aurkitzen duen hemendik aurrerako. Sebe, Arcelus, Gabón. Gabón, Elena. No sé si te ha gustado mucho lo que has visto hasta ahora. No estamos demostrando que somos los líderes del campeonato. Hoy, por mucho que queramos, no estamos tan inspirados ni estamos tan acertados como el resto del campeonato. Entonces, nos hace falta un plus más de tensión y más determinación. Javi está jugando a no arriesgar y necesitamos que arriesgue porque tiene capacidades innatas para jugar donde no está el contrario. Y Aris, en vez de soltar tanto, tiene que botarle por delante a Josecho. Esas son las claves suficientes para ganarles a unos crecidos Ezcurra y Zaldúa. En cualquier caso, bueno, están clasificados y salvo Hecatombe además como primeros de grupo, pero parece que no te conformas. No. No hemos venido a pasar la tarde, Elena. Hemos venido a ganar y a demostrar por qué vamos los primeros en el campeonato. Eskerrik asko, vamos a ver qué Elena, pasa. Zuri. Ezkurraren bipareta, oraingoan Zubirik utxe egin du, gaizki jarri du Saskiak, gaizki jarri ditu Oinak, eta 16. tantoa urdinentzat. Bai, ez da neurrik beak esan dik ez dela komodo sentitzen nahi, Eta oain gelditu intzen jogor, Zaldua. Oro arrondo ari zaio sakea, Urrizarik entzen hemen Zabaletik. Bai. Bai. Venga, voy. Ibon. Eman, hori, Bipareta, 17 eta 14. Eta nahi eta botatakoa, Zulua ikusetik. Eta dotore. Urrizaren sorbalda aipatu du. Sebe Hartzulusek, minik baute daukan edo. Bai, beti kargauta hori, gaina lehenko larun baten partiu gogorra jokatu ziren. Eta joanenea aldabe eta barrenetxean kontra. Eta ordu bete eta erdi ila. Eta ondo jokautuko partiua, pasara ondi jartuta zeudek eta orduan ikusi ginen. Bizpairutan hola besui pixka deltzen, baina beti izateik beti kargatzen zaiola Eta ez da bakarra. Agitanean beste pelotariren batek ere eskatu omen du larun batean partidarik ez jartzea, bete-betean iritsi nahi baitute remontariko final aurrekoetara. Zake arroa. Zubirirena. 15 eta 17. Sakez tanto bana lortu dute atzelariek orain arte. Goizuetarraren bigarren sakea. Ezkurra. Buska! Sartu eginda, etzen espero Josetxok. Urriza erasoan hasi nahian. Ondo aurreratu da Zaldua eta oraingoan guztigatik gantzaiokan para txapa hotza entzun dugu. Uste agunaiz da. Ai, barkau. Joder. Zerrekoan kanma. Con patatas. Puta, zuzen. Ai. 180 pilotaka da orain arte. Egien Zubirik 53, gutxien Urrizak, ez da oiko datua hori. Ezkurra, berdinketaren bila, Larregaingo ordezkariak. Konfiantza zari da erreboteatzen gaur Donostiarra, bipareta Urrizak, honek beste bipareta bat eginda erantzun dio, Beraman Urrizak eta aukera orain Ezkurra bigarrenak. Ondo jetxitakoa, Gotore, aita Zubirik eramandako pilota hori ere. Eutxi, Zubirik, gelditu eginda, pilotaren bila joan gabe Ezkurra, gote egin jadazi Zalduak. Horman sartu zaio, Eraman. Torri, bótale si quieres. Ez tornatu bipareta eginda, Josetxok ere ez. Bere burua saldu du Doneste beharrak eta Eraman Zalduak. Bukatu ezin da dabiltza, aukera biek izan baldin badituzte ere. Zubiri. Ezkurra bigarrena, honekin ere ezin tantoa amaitu. Eraman Zalduak.
Zubiriri bote handia egin dio, gehiegi jetxi du eta tanto azkenean urdinentza, tantorik luzeen hausia izango zen, 25 pilotakada jo dituzte, jendearen gustokoa izan da, eta elkarri barkatuz. Terrible, Bai, bi aurrelaiak asmatu ezin da, tanto bukatzen ibili ditu, baina bati bat esagonik salduan tantotan ze defensa erakutsi du, ze pelota eman ditu, nik behintzat hor paeta bastarretik eta bat pentsau ja Zubirik tanto intzula. Baina, bai, hau ze pelota atea duen hor paetatik izu horrei izendek. Eta azkenen Zubirik beak esan duen bezala bezuek kiskurtuta jokaudik eta txapapea. Saskian dagoen pilotarik bizien atera du, saldu alenak, orain ere ederki gustatutakoa. Eutsi Zubirik. Heitsi, Hori da. Oso ondo, Ibon. Atento hain! Bai. Ezkurra bigarrena. Haze pelotak. Oidek. Defentsan. Etiko maila erakutsi du Urriza, baina zeinen hots dotorea duen pelota saskiratu duenean ezkurra bigarrenak. Hori barrura sartu zaio zalduari eta 17. kantoarekin lehen da biziko postua ziurtatu dute Urrizak eta Zubirik. Bai, oaingone alako sake ona indik zalduak. Eta 7 kuadrotik aurrea bila, ez da pauso bat ez dikein eskurra bigarrenak. Errezko bila, Aidea esku-eskun izango zian abitu bazan. Gero dotori izendeke, hankageldin goiko posturatik nola atea duen, Urriza atzeaka. Ladiz Galartzak esango lukeen moduan, utzi tanto izaten pelota hori danak txalo jotzeko. Bai. Txalo jokabe gelditzen dire ikusleak, baina atera duen Zarata ederro horrek ere. Ase ditu pilota zaleak. Bederatzigarren berdinketa. Ukillo, pixo. Zertako hainbeste. Bai. Ai. Venga, Ez da ustela izan den lehen da biziko pipareta. Ez, lehen igual lehendik, Zubiriren sakea. Ezkurra, ara zer egin du pilota horrek. Zer egin du pilota horrek. Han koska mato jodik eta oso arraro izan da, hartu duen norabidea. Mehatzek aldetik ikusteko modu izaten dugun. Arretuta gelditu da Urriza begira. Ez, tanto bukaera izan da. 19 eta 18. Behin bakarrik izan dira aurretik, marka gailuan gorriak. Zaldu alena. Pasa. Gurutzatu ederki egin du, baina luze egia aukeran. Ezkurra bigarrena eta Zalduaren azken partida izan liteke aurtengo lehiaketa honetan, baina oraindik biziri daude eta euren esku dagoena gaurko partida irabaztea da. Bigarren partidako emaitzaren zain gelditu beharko dute kasu honetan. Baina gaur galduta ere bestelako sensazioak izango dituzte etxera bidean. Ondo, baina Urriza txikitzen dira. Emeretzina. Aide aquí. Bai. Oitan, bilatu jo lasai aurrian, Aurrea bultzazeok zalduak, nik esaten nahi nizena. Baina hemen denbora gutxi. Ematezeko hor zeziztu emate joan. Hirugarren pilota atera du, Aritz Zubirik sakatzeko. Ezkerra maikututa atera nahi izan du hormatik pilota hori, baina aldegin dio Zabalera. 20 eta 19 gorri. Segi lanin, jode. Venga. Una regalo. Si no, Aldo bestela.
¡Libre! ¡Estoy! ¡Vea! ¡Aguanta! ¡Estoy! ¡Estoy! Oh. ¡Atento, Venga! Zain gelditu da eta gero pelotak jan egin du 21 eta 19. Zo gehiago, Ez dik arrankatzen hor, Zalduak berak ere esan dio pelotaren bila maizago joateko, baina begira, gelditu eginda. Eta pilota gainera etorri zaio Botelaster. Nola edo ala sartu behar izan du. Aukerako pilota Urrizarentzat. Bipareta luzea. Hortxe da Zaldua. Aguanta! Konfiantza zari da gaur, atzelari Donostiarra. Ondo orain Ezkurra. Behetik pilota hori ateraz. Zubiri. Ezkurrak ezin izan du. Urrizaren pilotakada hori frontixeratu. Está bien. Venga, está botona y difícil de controlar la bola. Venga, va. Está bien. Quiero dar la altura y... Venga, ese saque, centrado, ánimo. Venga, va. Hogeita bi eta 19 Zubiriren sakea. Utzi egin behar izan du Ezkurrak sake ona baitzen, bazen garaia esaten ari da besoa zabal eginda Aritz Zubiri. Bai, porque beste hiru tanto betza saket egin ditunak gehiago izan ditu Ezkurra bigarrenak egin ditun akatsak bere tanto baino. Hau ez, hau ondo bastartu dik Ezkurra bigarrenen da Zaldu ere bai, seko gaiztutu. Zubiri. Ondo orain, Ezkurra, Urriza. Libre. Estoy, Aurrera joan da Urriza, Bipareta. Eraman, pelota zaila Josetxok. Oraingoan pasa egin nahi izan du Zaldua, ez du lortu, baina tantoa bai. 24 eta 19. Venga. 6 eta utxeko partziala sartu diete Larregaingoek. Gurutzetari eta orain bai ondo bideratuta daukatela partida. Bai, azkeneko tanto hauetan gainea iruituzetak Ezkurra bigarrenak pixkate ritmua bajau indula. Estik asmau azkeneko bi iru tanto bukatzen eta Zaldu ondo haidek hemendik, baina ezin lan askokin. Lehen da biziko atxeden aldira 15 eta 14 aurretik joan dira urdinak, orain oso bestelako kontuak ditugu. Gorriak nagusi 24 eta 19. Le haces botar, le quitas a Josecho y dominamos el tanto. Y los movemos. Ellos están cachondos, ellos quieren ganar, quieren aprovechar un día bueno que tienen. Es el mejor día del campeonato de ellos. Nosotros no les tenemos que dejar jugar. Tal como estás jugando tú ahora. Esta pelota es difícil, pero nos conviene más a nosotros porque somos más técnicos que ellos. Entonces, esta pelota es con la que ellos juegan menos. Se ha puesto viva y hay que tener muchos recursos para dominarla. Tú estás sacando muy bien, haces lo que quieres tú con esta pelota y le estás jugando perfecto por delante a Josecho. Entonces, Ivón que tire donde quiera, pero Josecho que no entre al aire. Entonces es importante y se la va a jugar. Javi, le estás dejando muy bien a Aris para que coja confianza. Estos últimos tantos, Aris, le vamos a dar ritmo. Nos tenemos que preparar para coger buenas sensaciones para la semifinal. Vamos a darle ritmo para que cojamos resistencia a fondo. Aris, le vamos a dar ritmo. Y tú, Javi, haz más 2 paredes. Su moral ya empieza a bajar un poco. Han estado muy valientes, han estado lanzados. Entonces, ahora, Javi, tenemos que terminar este partido con más determinación. Evitando lesiones, pero con más determinación. Y tú estás jugando de la misma manera que lo que estás jugando estos últimos tantos. Lo estás haciendo perfecto. Por delante le haces un daño terrible. Y estás sacando muy bien. ¿De acuerdo? Se la va a jugar Josecho. Y el otro también, Ivón también se la va a jugar. No hay que dejarles y tú termínales. Nada más, venga. Apa, chavales, hay que terminar este partido, hay que ganar. Venga. Hogeita lau tanto eginda, puntu bat eskuratu dute gaur, baina ezin moduz.
inork ez ditu atzetik etorri eta harrapatuko, eta seguru dira lehendabiziko postuan. Bueno, se ve lo que ha cambiado en muchas cosas desde el primer descanso que hemos estado, pero una de ellas es que han conseguido 17 tantos y ya son primeros pase lo que pase. Sí. Yo no pensaba en todo eso, pero tienes razón, Elena. Bueno, supongo que no sé si es porque te han hecho caso, pero lo cierto es que el decorado, el panorama para ellos ha cambiado en este partido. Son muy obedientes y les he cambiado de pelota. Les he dicho que teníamos que volver a la primera porque Ari Zubiri juega mucho más, rinde mucho más con esta. Le quita por delante, a Josecho no le deja entrar, la bota, arrima y saca mucho más con esta que con la 4. Entonces ha salido bien y ahora lo que nos falta es que Javi tenga un poco más de determinación a dos paredes y que cojamos buenas sensaciones para la semifinal de la próxima semana. Vamos a ver qué pasa en esta recta final. Eskerrik asko. A ti, Elena, Zuri. Datuak begiratuta, alde handia dago, Zubirik eta Urrizajotako pilotak den artean, 77 atzelariak, 50 baino ez, Urrizak. Eta normalean, horrelakorik gertatzen, erori egin zaio zaldua hori, pilota hori, 25 eta 19. Bai, tanto hontan honi etzeguilan ezarre pelota horrek, nola txok ondo eutxi zalduak. Azken txampan sartuta daude gorriak, 5 tanto behar dituzte, 5etik 5 partidak irabazteko. Ezkurra. Ipareta erra, gurpila eman da, efekta handiarekin, 26 eta 19, hori eskatu dio Martzelusek, Jaramon egin eta tanto ederra lortu du. Bai, baina tanto erdila Zubiri naizendek, Saki oso naizendek. Errestatuik Ezkurra bigarrena, baina gero nahi du nahiteko geldiu zaio Urrizai. Erresto ona Ezkurra bigarrenak, ondo Zubiri. Bere burua erortzen utzi behar izan du, saskia luzatu. Eta pelota zaila eraman baita Urrizak ere, begira. Defentsako pilota bat erasoko bihurtu du eta tantora beraientzat. Haunenak eman daudela ematen du, bi eren oso ondo jokatu dituzte Ezkurrak eta zalduak. Baina gainbehera antzematen da orain. Bai, defensan ebain ze pelota atea duen Urrizak, Eta gero hemen oso behan dut esan zeok Ezkurrak tu zalduena dala pelotai. Iritsiko da, baina gora. 28 eta 19 ziztu bizi andoaz tantoak orain hirugarren herenean gorriak sartu direnetik. 19tik 28 zuzen. 9 tanto egin da. Zubiri. Ezkurrak pasa Urriza, Hetxi Zubirik. Errebotera bidean jarri nahi izan du, baina botea kanpoan egin, 29 eta 19. Erke eginen ba. Horentxe esan du Josetxok ederke eginen ba. Bai, bai. Eta 19 hor ez dik asmau bukatzen pare bat tantotan, eta bere joku ba. Eta haure gaizki jotako peloti ez tek izen. Baina, lehen esan dugu suerte hori berri zitei. Justu bateik barun sartzio, kanpoa hartetzia. Zubiriren sakea, sartu da Ezkurra. Ipareta Urrizak. Eraman. Ezkurrak Urriza. Zaldua. Ezin. Min hartzeko arriskua ikusi dugu Ezkurrari. Bai. Eta golpe tire jonen Sareotxa haitu iu, Sareotxa haitu iu. Eta hor, aberi jaitia erreza izitek, sarien katiatze baldin mazestua, eskumuturra puskatzeko. Hemen. Ikustek, sarien nola moitzen. Nik ere entzun dut.
20 eta 29. Alik eta tanto gehien egiten saiatuko dira. Gurutzetako ordezkariak. Hortxe du Josetxok. Ipareta barruan. Esoa jartzerako garaian ez du asmatu Urrizak eta Frontisera iritsi gabe gelditu da pilota. Valiente, hombre. Vale, Javi. 21 eta 29. Venga, opa. Ibon Zaldua. Partida ona egin du. Atzelari Donostiarra. Urriza. Eutsi Ibonek. Jokaldi egin nahi izan du Urriza, baina ezin bukatu. Zubiri. Ezkurra. Eutsi! Horma ikututa pelota zabaldu. Libre! Zaldua berriro. Estoy, atento, Aire, voy si no. Aire. Va. Errebotera. Zalduak eraman. Atento, Barrun, Bipareta ez da ona izan. Eraman Ezkurrak, beste aukera bat Javirentzat. Voy si no. Hortxe da Zaldua, baina gora aldegin dio eta bukatu da. Bostetik 5 partida irabazi dituzte Urrizak eta Zubirik. Behar bada ez dute gaur orain arteko mailarik onena eman, baina erdinduta bi eren izan den partida azkenean ondo atera dute, emaitzari begiratuta zalantzarik ez dago, 30 eta 21. Entzungo dugu, protagonistek zer esango duten, baina ez dut uste sensazio aldetik lehengo astean bezain gustora bukatuko dutenik. Kosta intzetek gainditzia, da behaiek gainditu baino gehitu izendek bikote urdina behera etorri ala. Eta bikote bezala dek txapelketako bikotia. Aritzek ondo sakatzezeok, eta errebote haure bai, defendi gure bai. Eta maitza honekin, Hansa bigarrena eta Joanenea sailkatuta daude, ez dauzkate 17 tanto egin beharrik, baina garrantzi handikoa izan liteke bikoteentzat, sailkapenean postutan amaitzen duten, eta horretarako biak saiatuko dira irabazten. Segurolak eta Azpirotzek, sailkapena txartela eskuan zeukaten gaurko neurketaren aurretik, baina euren helburua seguru asko, bigarren edo hirugarren bukatzea izango da, Elena? Hemen txanditut gaurko irabazleak eta beste 4 jardunalditako irabazleak ere bai, denak irabazi dituztelako. Ari Zubiri eta Javi Urriza zorionak bihoi. Eskerrik asko. Bueno, ze irakurketa Aritz partidarena? Bueno, ez tegit, bi parte oso diferente. Ne partetik hasieran oso, nahiko txikun hasi naiz, aurreneko tantok, baina gero sensazio txarrakin nahi nintzen, pilotara ongi kolokatu gabe. Galduar enitunak galduz, dena hoxe ez. Hanketan taku ondartzaku bat bezala, hankak, eta enitzen ongi kolokatzen, eta sensazio zeakin ez. Gero, aurreneko deskanso eta gero tanto peloteatu bat jogatu du, hor neizten nik galdu, ni uste ongi torri ziala, eta gero ya bukaerako sensazio hobekin. Javi, el sábado pasado aquí en Galarreta jugasteis un estelar durísimo. No sé hasta qué punto ha podido influir hoy en el rendimiento personal tuyo, digo. Bueno, pues seguramente en parte positivamente y en parte negativamente, ¿no? La verdad que fue partido duro y quizás ha podido notar hoy algo físicamente, pero también vienes más enganchado a jugar. No creo que sea una excusa, nos ha costado entrar en el partido una vez más. Y quizás sí que nos falta ese puntito de tensión de jugarnos algo, ¿no? Pero bueno, nos hemos propuesto, sobre todo en la segunda mitad, pues ser más agresivos, tratar de llegar con buenas sensaciones a semifinales. Hemos subido un puntito el nivel y yo creo que ellos se han desconfiado al final, han sido muy agresivos todo el partido, pero en la segunda parte pues han estado menos acertados y nosotros, pues bueno, por ahí hemos sido más seguros y
hemos sacado el partido por ahí, vaya. Aritz, kanpotik ikusita ematen du, behar izan duzuenean beste martxa bat sartu eta orduentxei egin duzuela markagailuan. Nahi nuke, hortako abildadea baginuk ez, nahi dunen martxa sartuta alde egiteko, baina ez. Esan dizuan, alde hortatik nik, nire aldetik igual txapelketako partidu txarran ez dizut esango, baina sensazio aldetik bai bajuna ez, da erabat Javi animatzen nahi juzit, ikusten nun nire burukin nula zeigan handina, problemikan handina, eta alde hortatik pues bueno, ikasi barreko ze, tentsio, nervio, alperrikako hiek kanpo nutzi eta partidun zentratzen, pues, hoxe. Bueno, en cualquier caso, sois la pareja a batir y porque lleváis 5 partidos, 5 victorias, llegáis como líderes imbatidos a semifinales, no se puede llegar en mejores condiciones, ¿no? Digo yo. Sí, como números, la verdad que llevamos campeonato inmaculado, pues bueno, somos autoexigentes y sabemos que podemos ser más competitivos todavía. También sabemos que nuestros rivales nos pueden apretar mucho más, quizás no han estado tampoco muy acertados jugando contra nosotros y quien nos encontramos en semifinal pues va a ser un partido duro seguro y ellos van a subir el nivel y nosotros si queremos pasar vamos a tener que subir el nivel y estamos concienciados de eso y nada, esta semana preparar a tope y llegar el lunes con las mejores sensaciones y tratar de coronarnos en la final que sería muy bonito. Ikusiko dugu zen gertatzen den bigarren partidan, baina zuen aurkariak finalerdietan, hoxe, Ansa Juanenea edo seguro la Aspiroz izango dira, edo? Hori da ez, nik uste gaur irabazten duna uste dut izango dela... Talentasunik bai, edo? Aritz? Ez. Nor nahiago? Ez du lehentasunik gan, ez? Egia esan, zein finaletan barrenetxea ebitatu nahioko nun, finalen bere kontrakatzeko, batez aurreko esan nuna ez. Ordu pila bat eramaitu berakin frontoien, eta bere kontra final bat jokatzea. Oain arte jokatituen finalak beti berekin izan du dira, eta egia esan bere kontra jokatzea ilusio egiten dialako. Ia bat ze gertatzen den bigarren partido honetan, zorionak ekipioi eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Vale, eskerrik asko. Partidu guztiak irabazita iritsi dira final aurrekoetara. Urriza eta Zubiri, 13 tanto egin dituzte, bi aurrelariek gaur, alerik ez du galdu. Iruindarrak eta Donostiarrak berriz 4. Atzelarienak, 10 tanto egindako Zubirik, Sakez 4, eta salduak 5, horietatik bakarra Sakez, 3 tanto galdu dituzte. Eta harrigarriena, behar bada datu hauetan, Urrizak 75 pilotaka da jo dituela eta Zubirik 87. Eta beste bikotean aurrelariak askoz gehiago, ezkurrak salduak baino, 78 eta 75 urren ez urren. Ez da partida luzea izan, 47 minutu eta 48 segundo iraundu. Eta jarraian, Ligaskako azken partida, 15. Erremontariren bigarren denboraldiko 15. partida Ligaskako azkena. Ansa bigarrena eta Juanenea. Hasi aurretik etzekiten 17 tanto egin beharra izango zuten edo ez. Aurreko partidako emaitzaren ondoren txartela seguru dute, baina seguru asko 4. gelditzea baino nahiago 3. bukatu eta hala liderren kontra final aurrekoa jokatu ez. Ansa bigarrena eta Juaneneak denetik egin dute. Baina behar bada euren partidadik txarrena hain zuzen ere, gaur 8 jokatu zuten Urriza eta Zubiriren kontra. Ja egun honak, txarrak bai, eta gaur gui oso txarratuko zaigu. Gaur ikusia pelota borobila dela, ezta? Qué bien, Javi, qué bien. Behaiek izugarri joatu bet. Okerrena hor ze gaizkia jo gehan. Ai, ataka Javi, ai. Ilundu intzaigu denat? Ataka sin miedo, ai, venga. No. Venga, beste bat. Nere helburua izat gozatzi izatea eta ez teu bate gozatu. Muy bueno. Sateriazka, kamen
pelota borobilean bezala hurrengo partiduare beste mundu bat izangoa. Venga, hau partidu herri baek, venga. Nire azu nahi, ze pasan. Kostago zaie guri amatea dugu, gu iraztu. Leheno etxeko lanak nahiko ondo indak arritxulako guaindik bete-betian sartuta gaudet. Liga eskean tokatu izan duzait, urriza hierre xiraztia eta gero semifinala o finala galtzia. Guain gontan alderantzizik edeun. Semifinala partido batea da, hobenan kontra jogatzea etortzea eta emateun ez baitxe bertan urriza da hobenat. Venga, mátalo. Beiraztia oso politia izango litzai. Segurolak eta Azpirozek 12 puntu lortu dituzte, 3 garaipen, 4 punturekin, eta honetan 3 puntuko aldea dute gaurko aurkariekiko, baina 27 iristen ez badira gaur, puntu bat gutxiagorekin bukatuko lukete, eta 4. postuan geldituko lirateke Segurola eta Azpiroz irabazten baldin badute berriz. 2. geldituko dira Goikoetxea 5. eta Barrenetxea 4. aurretik. Bete-beteko lehia espero dugu. Protagonistak irudietan dituzuen 4 hauek. Helburua irabaztea Ansa eta Juaneneren kasuan, urdinenean gutxienez 27 tantora iristea. Bai! Bie! Bie o laue? Bie esan dek? Bie bai? Zer zan? Laue. Laua. Inizi, zer zan, Barkatu ez, bestia konfunitu nahi. Nora berak pilotarekin, azkenean 4. nahi zutena aterako dute urdinek. 4. ere gustatu zait kostura, gustatu zait, eta izan daiteke lehenengo pelota atera ez dakeguna, ez delako ez oso bizia, eta ez oso. Hitza bete du, Xabier Azpirotzek, agindutako pilotarekin ekingo dio Ligaskako azkeneko partidari. Xego, eh? Ba! Atera du, atzelari urdinak, erantzun Ansak, botearen zain, Juanenea. Segurola, zuzen xamar jodu, Ansa. Zabalera alde egindako pilota zaila sartu du Azpirozek. Kanpora. Antra Gorri. Bai, bikote hauek zeudek hemen jokuz, da, bueno, pare xamar ikustetan bikote dituk, Eta danak gai dituk urriza saiestu nahi dela, baino Barrenetxak eta oso txapelketa ona indile, egun bat eukile, zatar xamarak gutxi jokau dena, Segurola Azpirozen kontra. Baina bestela oso txapelketa ona indile. Baina bilak bai ezin direla saiestu, Manuel. Bai, ez, bilok ezin. Keira! Ai! Larruan da, naiz eta Ansak gora alde egingo ziola pentsatu. Juanenea. Segurola. Bote egin aurretik sartu du Saskia Imanolek, baina ez da aski izan. Bana. Hostia! 10 pilotakadako tantoa lehen da bizikoa, beste hainbeste pilotakada 2. Bueno, txukun hasitu behintzat pelote hon, Igor Sarasua da Gorrien kolku emailea, eta urdinena berriz, lehen erreportajean ikusi dugun Joseba Etxeberria, Etxabe 2. Luzegia. Azpirotzen lehen da biziko sakea. Dirua Gorri, 180. Ba! Sailkapenean aurretik 3 puntuz gainera urdina dira, baina hala ere. Joera, Gorrien aldekoa. Diruak.
Segurola. Juanenea, ondo. Tokia izan du sartzeko, Segurolak. Antza pelota jartzera. Behar bada pixka bat gehiago dosifikatzen hasierakotan Imanol. Bai, lasaixo tiratzen pelotei, itxu jungabe, erremontatuz, eta askotan bezala ondo erremontatzekanen paetak asko launtzeik, oain bezala irristatzen. Hostia! Juanenearen sakea. Luzeegia. Guretzaren kontra, Zabaletik sakatu zuen, gaur txokotik hasi da. Atzelari lanetan hilebeteak daramatza soilik. Orain arte beti aurrelari ikusi izan dugu. Segurolak paretatik atera pilota. Juanenea. Antza. Hiru eta bat. Ariz Juanenearen sakea. Segurola. Sartu hor. Ja! Aiztoto egin zaio pilota Ormaren kontra. Lau eta bat. Bai, garbi ikusidek, hor aurrela jak... Propio naiz. Naiz aidea ez... Pixa probatingo eta gero bestela gehiago bilatu got. Naiz aidea zarbau, bote pronton defenditu bertzin pelota hori. Hemen aspirozi gaiztutuko zitzaiola garbi ikusi dio. Venga, Juanenearen sakea. Segurola. Honen bai eman diola Imanolek. Asko behartu du Azpirotz. Bote egin erazi. Ondo eutsi dio Xabierrek. Juanenea. Eraso betean gorriak. Ipar eta goxo-goxo, baina harrapatuko du Segurolak eta tantoa berak. Ez, eraman anitzek. Pelota zaila zen oso, eta begira. Nola paretan itxatzita gelditu den. 5 eta bat meritua Juaneneak. Oso ondo jetxidek hor, zulua tapatzea. Segurolak ikusi joan bezala anzai bipareta. Juaneneak ikusi indik Segurolak nola ikusi joan da zulua tapatzea oso ondo jetxidek. Eta pelota zaila eta gaina. Eta hemen ikusiko jo Juanenea aurrean nola jongo zaion, ikustek. Ez da ondo sartu. Bota egin baino lehen jarri nahi zuen saskia Segurolak. Eta beti gora joz hemen anzai bintzak kendu eidia. Zera hobea gorriek partidari. Juaneneak sakez egindako lehen da bizikoa. Antza. Ipareta oso ona. Azkarra bizia. Denborarik ez du izan. Azpirozek iristeko. Eta meritua. Juanenearen sakeak asko behartu baitu aurkaria. Eta ikustek hain itxu ez dala itiratzen nahi, hainbeste txapagainen da arriskatu eta idek. Antza, pelota hontan ikusiko jo. Ikusi dio. Juanenea. Setiengo bikotea, hobeto hasi da. Beste pelota bat harrapatuko du hor, Antsak eta bai Dottore moztu duela txaparen gainean. 8 eta bat. Aukera ikusi duenean ez du zalantzarik egin. Lokaldia bota du. Abiadura eta teknika biak oinarritzat hartuta. Edarro tanto. Ezker horma ikutu du Juanenearen sakeak eta toki txarrera joan zaio Azpirotzi. Toki askorik etzuen. Ez.
baina eramatea espero zuen nonbait. Azkar etorri de ikusi sestu esartzeko modua bazula. Eta alturi eman zeok, eman beharra zeok. Hemen atzetik aliatzeko. Berriz ere Ezker Horma ikututa atera da pilota hori frontisetik. Eta gora, bai. Hau errazagoa zen, aurrekoa baino eramateko. Bai, eta golpiet iratzeko orain honi behintzat etzetak iruditzen hemen 13 kuadro eta erditikan, pasatzea jun berdonik, baizik eta botia inaztea tira bertuan hor. Eta buena izen bazan, ansai esku-eskura itxiko zoan. Segurola, esnatu beharra daukate urdinek. Tantoak azkar erortzen adibaitira beste aldera. Juanenea. Ba! Ai! Nagena! Joder! Baja! Ansa, segurola, pelota onna zuen min egiteko. Baina asmatu ezin da gabiltza biak. Hostia, puta! Ikusi dik eta buru belarri golpi tiratzea jundek. Baina eskumotora irikita utzi dik, irikita. Amaika eta bat. Juanenea. Goxo, indar gutxirekin, baina pilota baztertuta. Hau ere. Gora. Txapara. Pelotaka da gutxi, 70. Eta tanto mordoa erabakita. Bai, lehenengo bi tanto ikusitxu, 10 pelotaka dakit, da ematezin, bueno, partidu pelota hau izango zala, baino... Horrela aukera bat zuen, zerbait gehiago egiteko segurolak, baina Trakets sartu da errestora. Zai! Biak, ezki Manuel, biak. Bai. Biak, denbora baino lehen golpe tiraz. Oain bezala segurola. Sake hona zen hau. Bai. 14. Gorriei eman diena. Puta mierda. Sarri bizian biak ere. Sakez egindakoak, 6 Juaneneak. Batzuk egindakoak, besteak, aurkariek. Arrestuan utxe egindakoak. Bote handi hartu dio. Azpirotzi, Antsa, Segurola. Erori egin da Imanol. Zuzitu da. Aire, como sea! Va! Azpirotze jetxi. Juanenea. Aire! Azpirotz. Si no! Aire! Nagena! Errebotean pilota Antsak. Eraman Azpirotzek. Antsak gurutzatu. Bildu! Aire! Imanol intzat pelota gozoa. Ondo jetxitakoa. Erantzun segurolak. Rengon ez du asmatu. Aukera eman dio erasoan hasteko segurolari. Aspaldiko tantorik luzeena. Azpirotzen akatsarekin bukatu da. Oso partida azkarra orain arte. 11 minutu baino ez. Eta erdiak egin dituzte. Sartu hori partidura, venga, Bai, izarditu handi gabe aliatu gaituk, 15. tantoa. Hostia, puta. A ber, zuzentzeian pixkat, bikote urdila. Gora iristen direnean, zain izango dituzte Igor Sarasu eta Joseba Etxeberria. Etxabe bigarrena. Batak zer esan askorik ez du izango, baina besteak gauza asko zuzentzeko. Askula. Sailkapenean gogoratu, 12 puntu dituztela Segurolak eta Azpirotzek, 9 Antsak eta Juaneneak, baina gaur da litezkela euren postuak partidak bide honetik jarraitzen baldin badu.
Postu burua, lasai, venga. Lasai, Bai, lasai, asko lasai. Gutxienez sentsazio bueltago esku, sentsazio. Lana ingo joan di, venga. Jo sakatzen nahi da, bea. Jo guri ez gaitu egiten da, itzen alkarrekin ipinat, Xabi libre, haua. Venga, zin. Ita, oain zakrestuan, danetan golpe, jata aurreatik, jo, lasai. Erdin darrakin, bai, sakatzen nahi, venga. Lasai, ridikulo kanpenator, gaur basi txonitia. Etxe ondo esan da baino, baina segin berdiu, Segin berdiu, venga. Aurrengo azten... Zai. Izakerrestutan botatzea gun, angora ez? Iarkiteko, ja nervioso jarri ez. Bai, ba. Hankagola jarri da... Asa. Venga, baina, itzein da. Venga. Urrengo azteako sentzazio jo mintzat hartu dizku. Partido itxura. Venga, partido itxura berdiu, venga. Jotra hau txikia. Guandik ez erreztek. Asi, gatxu. Venga. Hau sai. Lasai. Venga. Beste ez da. Bai ba. Oidek, baina. Venga. Venga, hau posaiak. Hau poinat, Zartzea aurrena. Jo tiago jozua. Adoaz, kantxa aldera, Onsa eta Juanenea. Eta egokitz egin du. Joseba Etxeberriak, bere mutilak, animatu nahian, aurku teknikoren bat, taktikoren bat ere eman die. Bai, berezeki Inigo Xabi Azpiroz, bere honetik ate bat ikusi dugu. Joseba Etxeberria, bigarrena, Gabon. Bai, berdin. Bueno, animatzen saiatu zara mutilak, bereziki Xabi Azpiroz oso asarre bere buruarekin ikusi dugulako. Bai, mentalmente pixkat tristeo, ez tala kita, bai, baina egoera hauetan ez da izu askotan zezan egin, aurrera beha jehatxu, konprenditu, eta gero ikusteten ezan, anatzetik amairutik alperri dala, ematea gutea, restotan anzaikentzea gunda, Joanenea esan behar oso ondo idala zakatzen, eta ez da egula gauza asko iteik, baina itia euki deunetan pailatzen aigia. Gure paregan gauza hona da, pelota gutxi pailatzia, eta gaur aldrebe zaigia. Bai, eta, gaur gertatzen dela pixkat esaten zenuen itxuratu eta sensazio okartu, ez? Urrengo astelenerako, ez? Finalerritan daude. Gauza honak gau final aurreko eta sartuta gauela, ridikulo gaizki joko berden euna barkatzekotan gaur barkatzia badao, bere txarren. Baina, sentsazioak importanti, urrengo asteko. Ia ba, ze gertatzen da, eskerrik asko, Joseba. Zuri, Elena. Hau txindek, Sakez, 16 garrena, sake bikaina izan da. Eta hautsi egindek, entzun dugu. Anzai behi irutu zego baino behitu zego segurulak, eta hemen ezkerpatik bota intzio pixkat, eta ez di sartzek izan segurulak. Bere gutxigatik, izan da luze egia, baina ondo bideratuta. Zijoan normala. Gutxienez pixka bat lasaitu eta koska bat gora egiten duten urdinek. Bai, eta oso ondo irutuzetak etxabek itzien dilela, Bikosti animaudik eta ze fallo egin dituen, garbi guke ala ikusitxu hemendikan, Eta ze bisake atera dituen, Joaneneak. Bai, hau dotori izendek, Itxatxe eta direzio dotori egin. Pelotaren botea ondo neurtuta, jakin da. Erreboteko zuluan sartuko zela. Eta horretara propio ateratako izan da. Juanenea. Aire aurrea. Seguro da. Aire. Hortxe du, Beñatek. Azkera, joan behar izan du pitin bat. Nagena. Ondo orain botea egin azkera. Ez. Azpiroz. Aire, baja. Venga. Ino. Juanenea. Segurola. Nagena. Beste bat. Errebotera. Ez da iritsiko Juanenearena bigarren tantoa urdinentzat. Pelotakada dezente jota gainera, 16. Ez zaie gaizki etorriko. Eta Azpirozek pelota bizila ateatzea. Venga, lasai. Dia. Venga.
Bigarren pilota eskatu dio, epaileari Xabier Azpirotzek. Egon txastek, Venga. Bai. Va. Ai, Si me paso de frenada. Me paso de frenada la hostia. Ezti asko iraun. Igusta ibali maiz, nekena, Kanto bakarra egin dute. bai, da ikusi dik anzan jugadia, eta ondo harrapatu dik gaina pelota hori, Eta beak esan du, errazegi aldatu ala, Venga. 18-2. Altza burua, Bigarren pelota gustatu zait. Hola eskunda harina iritu zait eta gustokoa behintzat. Horrekin ari dira jokatzen, 21. tantoa. Errebotean jarri du Segurolak. Antza. Eraman nolabait Segurolak. Moztu Antsak. Segurola. Biparetaz. Hirugarrena. Bidea, Beñat. Utzi miarnin. Venga, animau, Venga. Ausartu da jokaldia egiten eta ondo ateratzaio. Azpirotzek berak ere, orain arte baino konfiantza geixe horekin jokatzen duen. Hau ere bipareta. Sartu alizan du saskia Antsak. Aukera orain Imanolek. Azpirotz. Boi. Zabaletik orain. Atzelari Nafarra. Segurola. Boi. Juanenea. Nagena. Pino. Aurrelariak lagundu dio. Sartu barrua, Segurola. Azpirotzi. Eraman. Uitzikoak. Gora. Segurola. Berak ere bipareta. Hau bai. Ez asmatu Antsak, bai ordea Segurolak. Bai, eta Azpirozek korrika saio politi indezoan, sare aldatuko zala eta han boter laizterreno, eta Segurola atento, esantzeko ez tek aldatzen utzi. Eta gero beak doktore indik bipa Azken bitantoak, Aizarna Zabalgo aurrelaria bukatutakoak izan dira. Hortxe ikusi dugu pelotara iritsi, baina lagunaren agindua entzun duenean nola utzi duen. Bitanto jarraian oraintxe egin dituzte aurreneko aldiz. Azpirotz. Zuk! Atzetik aurrera joan da Juanenea. Erori egin zaio. Venga. Hiru tanto jarraian egin dituzte. Venga, ez ditu gehiota, venga. Besoak uzkurtu dira. Lotuta jokatzen ari da Azpirotz. Altza burua, Baina lagunak tarteka lehen bezalaxe pare bat tanto eginez gero. Bera ere anima diteke, askatzen hasi eta bere maila eman. Bai, sakatzen politia baina baina arte bintzat ez digaz mau. Luzea. Beste aukera bat izango du. Petritegiren izenean jokatzen ari diren pilotariak dira, Segurola eta Azpirotz. Setienen izenean, Antsa bigarrena eta Juanenea. Azpirotzen bigarren sakea balekoa. Dietu, Segurola. Atzera joatera behartu du Antsa. Txapa jodu. Beraiek egindakoak eta aurkariek aldutakoak. 4 eta hutseko partziala. Aldea ikaragarria da oraindik, baina behar bada. Egoera aldatzen laguntzeko balio dezake. Apari. Azpirotzen sakea. Antsa. Aurrean botea egin araziz.
Ipar eta Juaneneak, iritsi egingo da Xavier. Antsak errebotean, ederki jarri du. Ondo, Xavier, bi pelota zail eraman ditu jarraian. Juaneneak jaitsi pilota, indar askorik gabe. Aire, aire. Hakena! Oi! Juanenea. Bihurritu pilota atzean segurolak eta orain bila joan. Iritsiko alda. Iritsi eta beste dejada batekin erantzun. Haze tantoa dejada eginda bukatu du. Aritz Juaneneak ikaragarria. Bai, ze biztaik erakutsi honor Juaneneak, Garbi ikusitik ez diola kentzen segurolai. Eta Ansa nola zabaldu dan, petxaudik honek txokoa botakoik. Eta zuze hundek. Ez utzi konfiantzik hartzen, segi, Hemen, garbi ikusteik, ebitu, ebituta zeok. Atento restu, Beñat, venga bain, heldu. Politxa. Eskia jarri besterik ez, horixe behar zuen, pelota hortxe, usteko. Apaxegu, 19-6. Zuztela. Baina hartzeko arriskoa ere zuen. Bai. Euskionin, sartzen zela. Pelota gaine irristatu indek eskarpaetan eta bai. Nola baita salto inez tirezeo golpia Juaneneak, min hartzeko modun. Golpe hartu duela entzun diogu gainera. Ea ez den ezer. Ze pelotaek? Gurea. Lau. Beuna? Bai, laua. Ez bie? O bia. Vale. Zazpi eta 19. Tantorik ez du oraingoz. Sake Zazpirozek. Hauxe gehien asmatu duena. Venga. 8 eta 19. Bai, eta pasako raia hortxe izango zein horrek, Dudako pelotia. Hor seitik atzea, ja eman zeo gaide eta... Zazpirotzek atera, horrengoa, luzegia. Venga, Bai. Horriza eta Zubiriren kontra bakarrik galdu dute. Orain arte segurolak eta Azpirotzek. Sake hona dau. Bederatzi eta 19. Ari dira pixkanaka markagailua itxuratzen. Sake hona hau. Tarte laburrean bi tanto lortu ditu. Hirugarrenaren bila, sakea da hau ere, eta ikutu duela esango nuke, epaileak ere ala iritsi dio. Eta bolara polita harrapatu du sakearekin. Bai, model. Ez ginen asko pentsatzen hola txusentuko zienik, baina bueno, tantotik tanto animatzen nahitu. Eta... Sake hauan, venga, abartuko jo. Gorrie gainera ez daukate, galdutako tantorik danak urdinak egindakoak izan dira. 6 aurrelariak eta 4 atzelariak. Aiba. Atzetik, eraman nahi izan du, beste erremediorik ez zuelako Juaneneak, ez da posible izan. 5 eta utzeko partzialari esker, ari dira apurka tartea jaten. Bai, ematezin jarten gozala eta paetan irristatuek, eta posturi eze azkarra aldatu hon, Venga! Igor Sarasuak esan die, ez usteko aurkariei konfiantzarik hartzen, eta Imanol Ansa bera ere, hori esaten ari da. Azitzen ari baitira aurkariak. Bai. Ahora sake ederra zen. Putos saques buenos. Venga, Bigarren sakea du Xabi Azpirotzek. Enmatera joan da Ansa. Ondo segurola. Venga, Xabi! Iritsiko da atzelaria. Bai. Ansa. Honek ere beti gora.
Errebotera Segurolak. Ba. Biak prest daude. Eta bidentzat txarra. Bai. Asko zabaldu da. Sarera joan da zuzen pilota. Ama bigarrena urdinentzat. Bai, eta Segurolak hor beti garrapatzenen astintzei pelotia eta haingon eskarpatia jota errebotiakin, sarean jo. Amazazpi eta bat izan dira. 16 tantoko zuloa. Erdira baino gutxiagora, ekarri dute urdinek. Azpirotzen sakea ona. Amairu garrena. Pixkanaka, ari dira. Lehen da bizi Segurolak egindako bitanto on, eta azken aldian Xabi Azpirotz sakearekin bete-betean ari dela asmatzen. Bai, eta ikuste bikote urdina anima bindala, eta gorrik pixkat oztuta ikustetxiat. Ansa. Azpirotz. Juanenea. Ansak bera jokatuko du. Behar adina ez du gurutzatu eta sarte egingo doa. Horma ikutu baino lehen Azpirotz. Ondo orain Juanenea. Hortxe du Ansak. Oso ondo. Pelota zaila zen. Errebotearen zain, Azpirotz, laburrantzean gelditu eta ez du eramaterik izan. Hortxe amaitu da, urdinen bolara luzea. Zazpitanto egin baitituzte bat bestearen atzetik. Pelota zaila eta dik horre Azpirotzek, baina errebote hau moxamar gelditu zailok, Azai, guaina izate pelotan, Segi. Baina doain, Oso ondo, venga. Etxabe bigarrenaren hitzak entzun ditu orentxeari la pelotan kosta zaie. Abiatzea baina martxan da ibilgailua eta saiatuko dira ahalik eta urrutien joaten. Sigarrena bigarrenakin bezala, gehien txuna guztu zaitena, pelota harina eta pelota politia borobila. Orentxe plazaratu dute setiengo ordezkariek. Ordezkariak gerturatzen ari zitzaizkiela ikusita. Segurola. Ipar eta urrutitik, baina kanpora. Ezker Hormak uste baino gehiago, bota du pilota hori kanpora. Bai, eskumuturrak ina etzeok laundu bajatzeko pelotia. Etzeok eragin, eskumuturrakin. Bakarrik sestua jarri alturiekin. Ondozio, venga. Una pelota zo, Xabi. Ordu erdi oraintxe bete da. Partida jokoan jarri dutenetik. Juaneraren sakea ona. Aurlariak ez du sartzerik izan. Azpirotzek, bai. Aritz. Oiti bera jotakoa, Segurola. Ansa. Botea eginarazi. Etzen, ahora, guzteko. Jartzeko ere ez agian, baina. Bai, Juaneneak Ansa pizka jokuz kanpo ikusetik eta horratik eskautzeok behar ingoitula aleginak. Baina altura hundila hartu pelota horrek eta ezin eman Juaneneak. Bigarren pilotarekin aritu da gustora sakatzen Azpirotz. Eta berarekin segiko du. Azpirotzen sakea. Ansaren erantzuna. Atzera joan behar Xabierrek. Ondo egin nahi izan dio errebesa sartuta Segurolak, baina ez zen xamurra ez berarentzat ez eta Azpirotzentzateko. Ez Azpirotzeide boti ingozoan eta Zekarren velozidadekin zaila sartzeko. Oye, Karitz. Venga, oye, que te Imanol. Seitze, oye, xego. Venga. Erieto, Hogeita bi eta 14, Juanenearen sakea.
Sakea zen hau ere. Oso atzeratuta eta baztertuta gainera. Sartzeko eskatu dio aurrelari. Bai. Baina aurren leku gutxi zegoen sartzeko. Eta ondo aide sakatzen, Juanenea. Venga. Horri beste bat egiten baldin badute. Atzeden aldira. Alde handiarekin joango dira berriro. Segurola. Beti gora gozo pilota atzeratuta. Juaneneak ezin. Amabosgarrena. Horixe propatu gelditzen ari dira oraingoz errebotean. Baina doain ondo, Atzelaria izaki. Apa, venga. Ohitura gutxien sakatzen eta erreboteatzen. Izango du Aritz Juaneneak eta ere torkioke gaizki proba batzuk egiteko. Konfiantza hartzeko erreboteatzen. Bai, eskubilekin desente aidek ikasten. Erreosakin berriz posturi hartzen zailago izitek eta... Lehena biziko pelotan naiz eta bizitarikoa izan, ez zait gustatu alde horretik pixuangatik. Ezta? Nun guzti harinegoa behar dugula. Hala ere partida okertu egin zaie. Eta zerbaiten bila jo behar eta gustokoa ez duten pilota atera dute urdinek. Erreakzioaren bila. Utsoain Juaneneak. 16 eta 23. Ondo bain, Venga. De culpa, Aritz. Venga. Saki hartzaiu, lasai. Bederatzi tanto egin ditu Juaneneak sakez. Lau Azpirotzek. Ondo jarritakoa. Eraman segurolak. Nahi duen egiteko modukoa. Moztutakoa, hau ez. Errebesez jarri da, baina karga handia zekarren pilotak eta ezin erantzun egokirik eman. 24 eta 16 alde handia dago, baina ez dira lehengo kontuak. Ez, ematek pixkat dinamika o sartu alabintza jokun urdinak, hasi dituk oker, gauzak pelotei asko tiraz eta ikusi denen gaine aldeiten nahi dienen arriskatzea eta ordun da okerra. Eta bueno, oain behintzate tanto batzuk inditxile, izardituta eta ber, azkeneko txampau nolako ikuste dugu. Lehen da biziko puntua lortu dute gaurko partidan Hansak eta Juaneneak. Baina hirugarren gelditzeko irabazi egin behar dute eta aurkariak ez daitezela 27 iritsi. Ez erren gabe. Zagaturen indi, baina bipareta ez errelau. Azpia ez, bipareta gora altura botegena gobeak hartu behar indik, eta jandikan partial de 12-2 intziu gila. Venga, ez utzi arnazik hartzen, Zerri, behar garrotze badia pixkat. Behar garrotu ingotxo eta zuen behar ingozuen. Venga, guantxen. Venga, zei tanto faltaitu eta. Ipanina, txea. Bai, bukatuta. Venga, ez utzi konfiantzik hartzen. Venga, ez eta txikia eta... Angulotik onda izan juten pelotata. Bai, baina jun bila eta dezeituta jun. Eta batzuta emateko oso relajauta gon bezala, oso lasai guztat. Segi, tenzillo pixkatekin. Bila. Venga, guantxen dek, Bai. 0-0 eta 6-ra. Venga. Gaina torreko etuk, Venga. Ahí bai. Venga. Oina laitu zateta, Igor Sarasua, Gabon. Elkarrekin da, venga. Ez utzi arnasik hartzen, horixe beste orantxe emandako aholkua. Ez da gita mazazpita bat jundiala ustet, gauza hundikin gabe jundia, bestiak ez du asmatu, ikpiskat asmatu, Nego bipareta botau, ja pixka besti konfiantza hartzen utzita, amabita bi ja sartu duta, ja bestia pixkat azte balen mobe, arnaz pixkat azte balen mobe, toibere ite balen mobe, ja gauzak negoko bentakak uteia eta bildurra sartzen azteia eta asunto txarra. Ze ikusi duzu behar bada Imanol lasai lasai hola, tenzillo falta pixkatekin bezala ikuste jot. Eta, a ber, amorrazu jo pixkatekin pelota bila gutean da, geni jo pixkatekin emate jon. Bai, 17 eta bat aurretik izan da eta partidera bat aldatu da. Bai, beak ez du gauza hundigin.
bestia failatu be pixka, eta beak gauza hondikin gabe 17 bajarri dira, baina bestiare, bestaldare 12 bi indue, lisplas batian. Ia ba, ze gertatzen den. A ber. Txamponetan, eskerrik asko. Bale, gero arte. 24 eta 16, eta galanta gertatu da. Oker ezpanago, pelota guztiak apurtu egin dira. Hala. Horixe iruditu zait, esan dutela. Eta... Bost pelota. Beste baten bila joan behar izan dutela. Bosgarna nahiko erdi mailako pelota, ez bizilat ez motela eta itxura politiaka. Beraz, seirak ez dira apurtu. Eta bosgarrena bintzat, oso hori dago oraindik. Segurola, ondo jetxitakoa. Antza. Venga, hautsi. Azpiroz. Onda. Aire. Antza, bera egin dio pilotak eta ez berak eta ez Juaneneak. Bai, partidua hasi danen esan dio Antza lasai jokatzen da ikustu deule. Bueno, horrek pospixika demantzi du beti revoluzionatu ikustu deulako eta oain alderantziz aigaituk kritikatzen pixkat revoluziono inbertula, Nahastuko jo mutila. Mazazpi eta 24, gaizki ulertu dut nik joten kontua, orain benda biziko atera dutela uste dut, beraz, erroa da aurrekoa hautsi dela esan nahi izango zigun, epaileak. Hansakutzi Juaneneari. Segurola, rebotera bidean da, Aritz zain. Matera joan da, baina ez du saskian sartu, 18 eta 24. Earki jarri depa, eta beake ikusi dikoi, eta golpi tiratzea jondek. Suerte txara. Hortxe ikusten ari gara, kaskotik hartutako irudia. 6 tantora gerturatu dira, 16 tanto atzetik ibili ondoren. Azpirozen sakea, larri sartu da, baina sake onna izan da. Asko baztertu baitzaio Juaneneari. 19 eta 24. Venga. Sakea hartuko zut. Eta gogora ezagun, urdinek 27 tanto egiten baldin badituzte, hirugarren bereiek bukatuko luketela. Eskura eman dio Ansari, ez du aprobetxatu. Eta seguro lapai. Hogei eta 24. Bere burua orain animatu nahian eta esnarazi nahian Limano Lanza. Bai, eta esan dilena, batzuk kiskurtzen. Eta bestek berriz atope. Azpirozen sakea. Lansaren errestoa. Eraman, errebotea. Azpirozek. Hau ez. Bai. Ai! Zenteka. Dios. Juanenea. Ozitakoa, eta boterik ez du egin pilotak. Eta nahi iruztak horretik indula tanto, bote egin ez du lago. Bestela, segurolak harrapatzeko moduko peloti eguan. Venga, pentsauta pixka, venga. Zabalera orain, Juanenea. Klask indikatzen. Iguala? Aiena, Lengua. Aiena. Motxela, ez atea paitatik, azken momentu arte. Orain arte txokotik ardun du. Zabalera etorri da, ez du gurutzatu lehen da bizikoa. Baina beste aukera bat izango du. Luz egia izan baita. Bola batean asko sakatu du Juaneneak. Zenbakiak hor dira, 9 tanto lortu ditu, baina azken hauetan gustora non baitez, eta Zabalera etorri da. Emanolek eskatu du, erreboteatzeko pelota hau. Ondo. Oso, ondo. 26garrena, Antsak errebotean lortutakoa. Eta banaka jokatzen honen ikuste ju, errebotatzen ondo ibiltzan aurrela jadala. Nik uste Urrizan atzetikan aurrela ditan behitzat ondo narra botatzeana beha dala.
Aurrea. Ba, hiki. Antxa, ondo ikutu du Pareta. Bildu, Azpirotzek. No. Atzeratu Juaneneak. Azpirot. Aurrea! Segurola, bila joan eta oso atzean jarri. Hortxe du, oraindik ere hobea. Arro egi utzi, eta aukera guztia Antxarentzat. Azpirotz. Hau ez, orain arteko rebotoetan moldatu da, baina hau erantzunik gabe utzi du. 27 eta 20. Bai, errebotia, indar gutxiko errebotia guan. Beak etzego laundu bate pelotiek eta sexton gelditu zego. Hiru tanto behar dituzte gaurko partida irabazteko Antxa bigarrenak eta Juaneneak. Aurrekoak baino gehiago gurutzatu du, baina nahikoa ez. Segurola, kanpora. Bai. Indar gutxirekin egindako Ipareta izan da. Zazpin daizkau, ni un puto fallo, Kontuak ederki ikasita ekarri ditu. Xabier Azpirotzek badaki, 27 egiten baldin badituzte. Segi lanen, venga. Final aurrekoa ez dutela, Urriza eta Zubidiren aurka jokatuko. Arroegia eta luzeegia zen, baina sartu eginda Segurola. Antxa altura handiarekin eraman nahi izan du Azpirotzek. Hogeita bederatzi eta hogei. Zazpi aukera izango dituzte. Nahi dutena lortzeko. Sakeo bai, ondo gurutzatutakoa izan dela. Aire como sea. Pareta kanpora. Indartsu egia. Kamen Dios. Eandu. Pilota aldatu. Parazak, Aritz. Eta saiatuko dira. Lehen Azpirotzek, segurari esandako. Tanto hiek egiten, baina beste 6 beharko lituzkete, akats bat bera ere egin gabe. Azpirotzen sakea. Aire, como sea. Aire. Antza sartu da. Agintzen hasteko pilota egokia. Ondo aurreratu da. Azpirotz. Ahí va. Altura gutxirekin nahita. Seguro da Azpirotzen atzetik dabil. Aurrelari lanetan uitzikoa eta atzelari Aizarna Zabaldarra ezin erreboteatu eta bukatu da. 10 eta 21 gainditu dituzte. Setiengoek Petritegikoak eta beraz sailkapenean Urrizak eta Zubirik 20 puntu izango dituzte. Bigarren tokian Goikoetxea eta Barnetxea 15ekin. 13 izango dituzte Antxa bigarrenak eta Juaneneak. Eta 12ekin gelditu dira. Segurola. Eta Azpirotz. Oietxe dira txartela eskuratu duten lau bikoteak. Hemendik aurrera bakoitzak badaki. Sakiakin. Aurkariak nortu izango dituen. Aurreko astean baino gustorago, zalantzarik gabe Antxa bigarrena eta Juanenea. Gaur ez dute agian sekulako partida egin behar izan, baina txukun aritu dira. Lehen zatian 17 aurreratu, gero gerturatu egin zaizkie, baina berriz ere pixka bat sakatu dutenean amaieran. Biak ondo iritsiko direla erakutsi dute, datorren asteleneko hitzordura. Berehala izango dira, bai bat zein bestea, Elena Azpeitiaren mikrofonoan. Bai, hemen txan ditut bi irabazleak. Imanol eta Aritz, bioi zorionak. Eskerrik asko. Pozik, Aritz? Bai, pozik ez, partidua
nahiko aixa hase dugu, gero pixko torre dere, baina irauze dugu nahiko lasai bez, tanto galdekin, eta egia esan semifinaltara, 3. postun, eta oso pozik. Imanol Pilokat, bi partidu iaia esango nuke nik ikusi ditugula bakar batean, aurrenengoan oso pilotaka da gutxi eta sekulako alde hartu duzuen markagailean, 17 eta 1 aurreratu zarete. Baina gero, bigarren zatian 19 eta 7ko partziala lortu dute eta 4 tantora 24 eta 20 gerturatu dira. Bai, nik uste hasieran guk indeula sakiakin mina. Eta, nik barrutik indeten irakurketa izan dua Azpirozek asko sakaula, oso saketzalea jarrizkit. Orduan, sakiakin dinamika aldatua eta bai, bastante etorri zaizkigu, baina, ondo itxeu partidua eta guztua. Aritz, zuk ere mina egin duzu sakarekin gaur. Bai, hasieran takada horten amazpita bateko hortan, egia esan gaur arginun txokote sakatorren nuen, lehen geunen lameten urrizekin jokatu eta txokote sakatu nuen partidu parte gehina eta nahiko onge funtzionatu zuen sakek, eta gaur esan dut imanera siretik txokote saiatu behar nura, ja barren egin jauden gauzak okertxio bat imazen niba zabaletik aseko nintzen, baina txokote funtzionatu sakek, gero zabalera iun naiz torre deren hortan, eskura mantxiot, baina, berak ere ez dut haimeste proiektu eta partidu itxi dugu eta konten. 5 pilota utzi aldira, Imanol? Nien ez kontatu bintzat, ez dakit. Bai, irudo, bai benpen, nik berri eskatzen nion aldiro. Da, ez dakit, hautsi direno ze, nik berri eskatzen nion pixko sakatzeko do, pilotak pixko lehorrak zen, maten zuten hasieran bizi zirela, baina gelditu dozala egin ziren iru tanto jokatuta, eta bete berri eskatzen nion, baina, hautsi baldin bere, azkenen tako eta jotzen jogo utsa horietan, eta normala da uste batzutan. Bueno, zuen azken partiduan baino irudio bea emanez, eta garaipena lortuta 3. sailkatu zarete, txapelketako ligaska honetan, gaur amaitu den ligaska honetan, 3. beraz Goikoetxea 5. eta Barrenetxea 4. izango dituzu aurkari gaur 8 hemen finalerdietan, tanto bakar batez irabazi zuten eurek ligaskako lehen jardunaldian. Bai, lehenengo partidua nahiko estu izan duzan. Behai guztua gatu zian, gu ez hainbeste, eta baka gugua partidu horren buelta jogatzeko. Pentsatze lehenengo partidua neak utxeirun aino gehiago bakaula, eta irazine behu berriz gauzak ondin beharko dute. Oso partidu irekia ez da finalaren txartela jokoan dela, Aritz? Ba, nik uste lemezko partidu jokatu ginen, eta orduan 30 gainera lauek nik uste partidu nahiko beti jokatu ginula, guk deskonformea zela gelditu ginen, galdu ginulako, baina joko aldetik nahiko onge, egia esan txapelketan nik uste nahiko borobilo jokatu dugula lehen goineko partidu horreken duta, lehen goinen oso inkomodo jokatu ginen, eta partidu hori esan ginen borratu behar ginula, gaur berrez bideo ona hartu dugu, eta urrengo hasten beharko dugu dena, irabazteko pareja hori oso gorra da, baina, guk guregan konfiatzen dugu, nek Imanolgan konfiatzen dut, berek bai neregan, eta gu pareja nahiko fuerteak era, beraik ere bai, eta haber ze berratzen den. Ikusiko dugu ze gertatzen den gaur 8. Eskerrik asko bioi eta zorionak. Eskerrena. Irabazleen poza, amaitu aurretik, estadistikak ikusiko ditugu 11 tanto egin dituzte, Hansa bigarrenak eta Segurolak galdutakoak, bat aurrelari gorriak 3 urdinak. Atzelariak honeneak 13, sakez 9, eta Azpirozek 7-5 sakez egindakoak. 2 eta 3 pilota galdu dituzte, batak zein besteak. 275 pilotaka da, gehien jodituena, Hansa bigarrena 79, Azpirozek 74, honeneak 73, eta Segurolak 49. 45 minutu eta 32 segundo iraundu neurketak. Beraz, datorren astelenean partiduen ordena ez dakigu oraindik, baina Urrizak eta Zubirik jokatuko dute Segurola eta Azpirotzen aurka, eta beste final aurrekoan, bigarren gelditu den bikotea, Goikoetxeak eta Barrenetxeak osatutakoa, azkeneko partida irabazi dutenen kontra, Hansa bigarrena eta Juanenearen kontra. Ea partida orekatuak eta onak ikusten ditugun, Manuel, final egunero arte. Bai. Ondo izan? Berdin. Eta Elena, Gabon. datorren astelehen arte. Ondo izan, Gabon, Hernaniko Galarta pilotalekutik. Ondo pasa.